Grabatzen ari garen unean gaueko 9:24 igaro diren honetan, Peñak eta Mari Ezkurrenak, Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu duten Binakako San Fermin torneoko A serieko finalaren analisia egingo dugu. Favorito ziren Peio Etxeberria eta Zabaleta, eta ez dute hutsik egin 22 eta 11 irabazi ostean. Gogoratuko dugu batetik azken partidan Peñak eta Mari Ezkurrenak Artola eta Iztu eta gainditu zituztela, eta Peio Etxeberriak eta Zabaletak berriz lehen partidan Ezkurdia eta Martija garaitu zituzten, eta bigarrenean erraz 22 eta 5 irabazi zieten Urrutiko Etxea eta Albisuri. Mari Ezkurrena eta Zabaleta gaur egungo bi atzelari onenak, jotzaieenak bederen, desberdintasun gehien markatzen dituztenak, eta aurrean azken bi urte hauetan gorakada nabarmena egin duten bi aurrelari, Peña eta Peio Etxeberria. Partida ongi hasi da gorrientzat, ikusi dugu bi atzelariek eskuak behintzat ongi zituztela, hazen olako zapraldiak eman dizkioten pilotari, ia une oro zazpiterdi 8 zen bakoitza, eta aurrelariak jokoan ezin sarturik ikusi ditugu, eta launa joan dira, baina partida hortikan aurrera utzi da. Jada partida hasieran ikusi dugu Peñak eta Peio Etxeberriak partidaren irakurketa ezberdina egin dutela, nolabait esan da. Batetik, Jon Ander Peñak askoz ere protagonismo gehiago utzi nahi izan dio Jon Mari Ezkurrenari, atzean pilota luzatu eta Zabaleta errebote inguruan izan zezan, eta bestetik berriz Peio Etxeberriak atzean indarrak nahiko berdinduta ikusi ditu, eta ondorioz jokoan gehiago sartzearen aldeko hautua egin du. Eta hori berehala nabaritu da, edo horrek berehala eman dizkio fruituak. Bapatean Peio Etxeberriak sekulako erakustaldia eman du, ikeragarria, eta esan genuen bere lehen partida horretan, txapelketa honek ez duela bat ere testu inguru errazean harrapatu, hainbat partida, hainbat erabaki tarteko ere, batetik kolpe gogorra jasoa izango zuen Zabalaren aurkako finalerdi horietan, 22 eta 13 galdu zuen, gero 21 eta 10 irabazten joan zen uztailaren 7 San Fermin egunez, eta 22 eta 21 galdu zuten eskuzak eta biek, Larrazabal eta Arangurenen aurka, eta gero gainera San Fermin torneoaren hasieran, Binakakoaren hasieran, partidaren zati oso handi batean behintzat Ezkurdia eta Martija nagusi izan ziren, eta inor gutxik emango zuen Etxeberriak eta Zabaletak norgehiagoka horri buelta emango ziotela, baina eman zioten Urrutiko Etxea eta Albisuen aurka erraz irabazi, eta gaur sekulako erakustaldia gaitzekoa egin du, oso sartuta partidan, gainera asmatuz, ezker gantxoaren bitartez, eta trikitixa hartu eta Peñari pieza guztia jo dizkio. Harina-harinak, fandangoak, bals mantxoak ezik beste pieza mota guztia jo dizkio Peñari, txokoan, Zabalean, leku guztietan dantzan eduki du, eta horri gainera gehitu behartzaio Jon Mari Ezkurrenaren irregulartasuna, gaurko norgehiagoka honetan. Bolada honean zetorren Mari Ezkurrena jokatutako norgehiagoketan, baina gaur falta izan zaio erregulartasun hori. Partida hasieran egia da, ematen hasi dela, baina gero pilota garbia galdu ditu, horrez gain hankaz ere ez dugu oso ongi ikusi, eta benetan alde horretatik behintzat ez dugu esperotako Mari Ezkurrena ikusi, eta ondorioz 12 eta 4 aurreratu dira. Eta bigarren zatian gauzak ez dira askoz ere gehiago aldatu, Zabaletak atzean agintzen jarraitu du, aurreko bi partidetan behar bada ez du nabarmen agindu, edo ituta gauzkan Zabaleta horrek aina agindu, baina nahikoa izan du maila ona erakutsi eta gutxi galduz, defentsan ere ikeragarri, beste behin ere airez eta erakutsi du, aspaldian dabil erakuste, baina zenolako baliabideak dituen, eta gaurkoan ere hortik min handia egin du, eta Peiok berean jarraitu du, asmatuz, Peña ongi mugitzen, eta ondorioz 18 eta 5 iritsi dira bigarren etenaldira, benetan erabat partida utxia zen, Peio oso ongi jokatzen,
Eta Peñari behar bada horixe falta izan zaio. Nola baitean partidari eutsi behar zitzaionean, eta Jon Mari Ezkurrena ere pilota galtzen hasi, keinuak eta egiten, hor behar bada beste modu batera kudea zezakeen Peñak, baina ez dute lortu. Egia da, partidaren azken zatian hobetoxeago jokatu dutela, askotan gertatu hori da ez, eta esaten da, nola partida galdutzat ematen duzunean presio gutxiagorekin edo jokatzen duzun, okerrera nola baitean ezin direlako joan gauzak, eta hori gertatu zaie nola baitean, eta azkenerako behintzat apur bat itxuratu dute, 11 egin dituzte, Peñak erremate batzuk utzi ditu, eta behintzat zigilua nola baitean utzi dute, baina esan bezala partidaren irakurketa nagusia Etxeberriak sekulako erakustaldia eman du, Zabaleta oso on batekin atzean, eta zerbait zelebrea gertatu da gaurkoan, izan ere bi aurrelariek, Peñak eta Pello Etxeberriak, serie mailan jokatuko dute CaixaBank Mastersa, baina honekin ere azken hausnarketa bat egin nahiko nuke. Aurreko bideoan esan dugu, Jakak ere serian jokatu behar izan du San Fermin torneo hau, erakutsi du eta demostratu du kantxan lehen mailako pilotaria dela, atzelariari asko lagunduz, besteekin alderatuta apur bat gehiago dela eta maila gorenagoan dagoela erakutsi du. Pello Etxeberriari eta Peñari, txapelketa apur bat luzeago batean, kasu honetan Masters CaixaBankean, berdina egokituko zaie, Peñak Gabirondorekin, Baiara edo eskualde kidearekin jokatuko du, eta bestetik berriz Pello Etxeberriak Morga Etxebarriarekin. Beraz, bikote oso kontuan hartzekoak izango dira noski, aurrelariak ikusita, eta ze txapelketa eskaintzen diguten, bestetik berriz, Mari Ezkurrenak Zabalarekin jokatuko du, eta aurreko bideoan aipatu bezala, Jakak Zabaletarekin. Hauxe beraz esan beharrekoa, gogoratu, Pello Etxeberriak eta Zabaletako 22, Peñak eta Mari Ezkurrenak 11, Pello Etxeberria eta Zabaleta San Fermin torneoko binakako txapelketa nagusiko txapeldun.